खिड़की पोलीस बात प्रेस तातू Kau egun ere dago espera etxe doaz kopla abeste zorionak desiatzen eta Jesus jaiotza ospatzen. Orain, isilik, koplak entzungo ditugu. Abendu zango honetan, bianka denboria, orain kantatzen dugu, Kristoren jaiotzia, Maria Jose, Jesus Mari Jose. Belengo portalea, estrategia, jaioa Jesus. Altuago. Venga, va.
It's Christmas time. There's no need to be afraid. At Christmas time, we let it light and we banish shame. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Throw your arms around the world at Christmas inglesezko abestia egingo dute. So this is Christmas.
batetik, Gabonetako marrazki txapelketa bat egin dugu ikastolaren laguntzarekin, gela bakoitzeko txapeldunei esan behar diegu orain ateratzeko. Hemos hecho un concurso de postales navideñas desde el AMPA, todos nosotros, con la colaboración de la ikastola, las banderillos y todo. Y vamos a hacer entrega de los premios, que son uno por tarde, uno por clase. A taldekoa, zoriontsua, Uxue Varela Chico. Opari Superfecta. Betaldekoa, Aritz Jurrebaso Jimenez. Zorionak. D taldekoa, Hugo López Oseguera. Taldekoa, Maika Ladrón Buedo. Eta F taldekoa, Paula Terroba Roldán. Jaialdia amaitu da.